Nire gaurko gomendioa proiektu larruan baserri pieza izango litzake. Pieza hau, euskal kulturan da baserriko tradizioan inguruko pieza bada. Eta batez ere lantzeitun gai ezberdinak dira baserriko eguneroko lanak, eta baita ere garrantzi handia emateio emakumeak orain arte baserritan neukidun papelai edo rolai edo ze garrantzitsuak izan dian emakumeak baserritan. Lurretik handa hori azkenean nik diteten estilo, hor nahi asko guztatzen ziren. Pieza hau gomentu nahiko nuke, iaz de ferian ikusi nulako lehen aldiz eta ikaragarria irutu zitzaidalako, bai dantzarien aldetikan eta baita pieza bea ere, eta esan nahiko nuke baita ere irailean hemen modelo aretuan ikusteko aukera izango deula.